nire izena Olai Arribas da, eta 43 urte dazkat. Administraritzan lan egina nago, baina espezializatu egin nahi nuen. Da hori dela eta Mekara etorri nintzen orain dela 3 urteia. Pasadan urtean erdi maila bukatu nuen administrazio kudeaketan, oso oinarri ona eman zidaten, eta baita ere Erasmusera joateko aukera. Eta aurten nago egiten administrazio eta finantzaketa. Dago asignatura berezi bat ere bai, simulatzen du enpresa batean lanian egongo bazina bezala eta egin beharreko dana ikusten duzu nola dan errealitatean. Mekara etortzera animatuko nuen jendea, lehen eta behin bilurrik ez eduki estudiatzeko, zeren hemen ibiltzen da metodologia asko zerrezagoa da eta hasi dauka izena, eta dinamika asko egiten dira eta estudiatzeko beste era bata eta asko eta ondo ikasten da eta errez.